Bueno, hementxeraka geuekin Jon Conte, kulturaleko jugadori, gaur kulturalak bat eta bi galdura uzarrotzen kontra, partido emoten bana a priori erreza, baina gero ez da plasma errealidades, da hementxerakau, bueno, berak ez da gol bat izartu, Artur Martinez izartu da, baina hementxerakau gaurko partiduko MVP izan dana, adierazpen batzuk etxeko. Bueno, Jon, gaurko izan da un asesinato mortal, teniendo en kontu neukitxe jokatu zuela descenso ondan rival baten kontra, da bueno, zeuek adelantazase, biharren partida izan da dana, da gero bi llegadetan osan matau. Bai, ez da, ni ez jata sartzen partioa galdu dugunik, ez? Baina, bueno, sin más, ez da errezan bez. Bueno, hasi zase zeuek, lehenengo partitxan da, hori, izan da zase toma edaka, zeuek izan protagonista, okazio batzuk ekizuz, batzuk aretik kanpo remate batzuk, da, gero, zara utzi bilire hor a la ofensiva, da, unaien deportezi apenas intimidarau, jogatu zue a pulso, baina esen izan zue lehenengoko 45 minututan portezi zulatut hasierako empati apurtu. Bai, ez, hasieran asko kostako gagu partiduan sartzea, bueno, gero kitzu aukera, baina baloia ez da sartu, ez? Eta bigarren zatixan, sartu danean ni pentsatzen ja partidu irabazita segaula. Eta ez da gizela, bi akatz geuriak partidua agatzera eraman dutez. Biharren berde izan da, ikusi izan da morun un pulso entre los dos, kontinuokitxe, rival klasifikazioan behian biltzen dan talde bat, goian dan rival baten kontra, zeuen kasun, hasi itzen dela, eurek sartura begola, baina gero anula indana, da gero 10 jugadoreaz gelditzuriz, da denpora pasajunala, gero ion da toda la salsa. Aitor Martinezek sartzen dago zentrotxut baten zeuen gola, gero juntzase markadora preser batea, baina gero bi ailegadetan zarotziek itzue, castellano esaten da morun asesinato con premeditación. Bai, ez, ni uste dut eureko ez da la sinistren partidera hasi da benik, ez? Eta egiz esateko, hau partidua ezin gendun galdu, ez? Guretzat aukera hona zen goikuekin egoteko, irabazten bagendun, baina arratza on batean gehuazen, etxeko, kanpoko bi partiduak 4 puntu atera ditugu, baina, azkenean ezin izan da izan, eta aurrera jarritxu behar, ez? Horrengo partidu dakazue Eibarben kontra, unben izangora atzanin, da, izangora, zeure etxi izan dakun kontra, horre ibilizaz urte batzuk, honase etorri baina harina, mentxerakazu laguarren temporadit, da, horra junbirde, amengo ze imagina aztutea, da, a pasar página da Albara, garaipen bateaz, y a seguir luchando. Bai, ez, azkenean partidua gaztun behar da, eta urrengoa joan behar gara irabaztena. Bueno, Jon Conte, eskerrik asko eta sorte hon. Zuri, venga.